Aipatu izan dugu Pluton gertu egotin ondoriuk. Jakin nuan hoi gertatzen nahi dela. Eta be ondoriu bizituko dituzula. Hilabetero zer da gertatzen dela gure ingurun, badugu satelite bat, Lurra planetan gertu dona ilargia, eta hartu baldin baza, ilargia beti adonin itsasua erakarri jendu. Alegia, mareak gorago iotzen dira eta berago jaisten dira itsasuk, ez? Osea, ura gorago iotzen da eta berago jaisten da, marea bizilagoa dira. Bale, ongito di jakitea. Ja, minio detalle bat, garrantzitsua den detalle bat aipatuko izut. Gu 175, 180 inguru uraga guregan ilargiak eragin iten du. Eta hau, duda baldin badakazu, galdetu jozu eozein irakasleri, aurrak indabien irakasleri, edo zure burura erneon, ian abaitzen zun, ze ongitu informazioa kanpotikan jasotzia, bale, irakurrizu, ikusizu, bale, nio, zuk bizitza hontan ikasiko zuna, zuri buruz ikasiko zun, hoi dena ja barruan dakazu. Berriro esango dut hau. Aserria sortzen dizun zerbait ikusi bazu, aserria barruan dakazulako da. Barruko zure aserre guztiak baretu batuzu, kanpoko horrek ez du lortuko zu aserretzia. Kanpun maitasuna ikusten bazu, zuk barruan maitasuna dakazulako da. Horratik bizi zenezake maitasuna ja badakazulako. Bai. Ilargiak gizakiangan eragiten dula kanpotik entzunda jakitia, ongi do, bino nire ustez askoz interesgarriagoa da zure gorputza entzunda, zure gorputza sentituta ohartzia ilargi beti adorin mugimendu daudela. Hoxe.